Gernika Palestinak herri guztietan deituta zituen burrunbak urriaren 15era mugitu ditu. Hala, plataformak sindikatuen lanuzte orokorrarekin bat egin nahi izan du, egun hau eremu ezberdinetan mobilizatzeko baliatuz. Burrunbak Palestinarekin konpromiso bat kanpainaren baitan antolatu ditu Gernika Palestinak. Halaber, Israelek Global Sumut flotillaren aurka eginiko erasoa gaitzetsi eta atxilotu guztiak berehala askatzea eskatu dute eta elkarrizketa eta negoziazio politikoa direla bidea azpimarratu nahi izan dute ere. Datorren azaroaren 15ean jokatuko den Palestina eta Euskal selekzioaren arteko partida oso berri positiboa dela ere baieztatu dute. Nafarroako suhiltzaileek euren lanbaldintzak salatu dituzte ostiral honetan Iruñean eginiko agerraldian. Nafarroako gobernuaren utzikeria deitoratu dute, oraindik egiteke baitago, larrialdetako lege foralak aurreikusiriko zerbitzuko lanpostuen balorazio azterketa, plantillaren baldintzen hobekuntza ekarriko lukeena. Gobernuak azterketa bat egin zuela adierazi dute suhiltzaileek, baina txostena kanpo enpresa batek gauzatu omen zuen eta ez zuela euren errealitatea islatzen salatu dute. Horren ondorioz, LAB sindikatuak babesturik mobilizazioak egingo dituzte. Espainiako gobernuak abortatzeko eskubidea Espainiako konstituzioan txertatu nahi du. Hau egikaritu ahal izateko, Pedro Sánchez buru duen gobernuak lege erreforma eramango du Madrilgo Kongresura. Bertan, kideen 3/5 eman beharko liokete baiezkoa aurrera irten zedin. Beraz, Alderdi Popularraren babesa ezinbestekoa litzateke. Abortu eskubidea Espainiako konstituzioak blindatzeak Hego Euskal Herrian izango luke eragina eta Madrilen PP eta Voxek onarturiko azken neurriaren gisakoak egikaritu ezin izatea ekarriko luke besteak beste. Izan ere, abortatu behar duten emakumeei abortuaren ondoko ustezko sindrome bati buruzko informazioa helaraztea proposatu dute Alderdi Popularrak eta ultraeskuinak. Gabon guztioi eta ongietorri urriaren 3ko albistegira. Jon Insausti izango da Donostiako hurrengo alkatea. Gipuzkoa buru batzarrak, EAJaren Gipuzkoa lurraldeko zuzendaritza organoak ostiral honetan izendatu du Insausti Eneko Goianen ondorengo gisa. Azken honek, ostegun honetan kargoa utziko zuela iragarri ostean. Insaustik erabakiak eta erronkak hartzeko prest dagoela adierazi du eta Eneko Goiari azken urteotan zehar bere gain jarritako konfiantza eta emandako ikaskuntzak eskertu nahi izan dizkio. Goiak datorren urriaren 16ean utziko du Donostiako alkate izateari. Milaka herritar elkartu ziren atzo Hego Euskal Herriko hiriburuetan Global Sumut flotillaren aldeko manifestazioetan. 54 ontziz osaturiko flotilla solidarioa Gazaruntzi joan laguntza humanitarioa ematera, Israelgo armadak nazioartekuretan geldiarazi eta bertako kideak atxilotu zituenean. Goizean ikasle abertzaleak taldeak ere greba egin zuen Israelen ekintzak salatzeko asmoz. Euskal Herria kalera atera da berriro Palestinari elkartasuna adierazteko. Goizetik Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean ikasle eta gizarte taldeek plaza eta kaleak okupatu dituzte. Bizkaiko hiriburuan ehunka hotsek giza kate batekin inguratu dute gobernuaren ordezkariordetza. Estatu Espainiarrak eta Euskal Erakundeek Israelekin harreman diplomatiko, komertzial eta militarrak eten ditzaten eskatuz. Arratsaldean lau euskal hiriburuetan manifestazio jendetsuak izan dira. Iruñan manifestariak ordubetetik gora egon dira estatuko ordezkaritzaren aurrean, eta Donostian eta Gasteizen berriz martxek hiriaren erdialdea zeharkatu dute. Deitzaileek, horien artean Global Sumut mugimendua eta Palestinarekiko elkartasunerako plataformak salatu dute Israelek biztanleria zibilaren aurkako krimena egiten duela mendebaldeko gobernuen konplizitatearekin. Gainera, Global Sumut flotilla humanitarioko ekintzaileak askatzeko eskatu dute. Itsas blokeoa hausten saiatzeagatik atxilotu baitzituzten, eta berehala desblokeatzeko eskatu dute. Gazara laguntza humanitarioa sartzen uzteko. Mobilizazio hauekin Euskal Herriak bat egin du protesta holde global batekin, Palestinarren erresistentzia ikusarazi eta nazioarteko zigor gabetasunaren amaiera eskatzeko. Euskal Herrian euskarazek agerraldia egin zuen atzo Durangon, abenduaren 6an egingo duen manifestazioaren nondik norakoak plazaratzeko. Urtero bezala, euskararen aldeko aldarria eramango du Durangoko kaletan barrena. Euskal Herrian euskaraz plataformak manifestaldia iragarri du abenduaren 6an Durangon. Gaur, Euskal Herrian euskaraz organizazioak Durangoko Plateruen plazan iragarritako agerraldian euskararen errepublikaren alde aldarrikatzeko deialdia egin du.
Iaz, hizkuntzaren egoera larria salatu zuen erakundeak, eta urtebete pasatu ondoren euskal gizartea egiturazko aldaketa esanguratsurik gabe darraiela azaldu du. Euskararen normalizazioa oraindik urrun geratzen dela leporatu die erakundeei, baina bestetik euskal komunitatearen nazio zein hizkuntzaren konorteak akitu egin direla deituratu egin du. Larri eta egiturazko aldaketa esanguratsurik gabe. Politika publikoei erreparatuz gero, euskararen biziberritzea ez dago lehentasunen artean. Azken 2 hamarkadetan euskal komunitatearen nazio nahiz hizkuntza kontzientziak ahuldu egin dira. Euskal gizartea hainbat atzera pauso ematen hasi dela babestu eta krisialdiaz jabetzera adore eman izan du. Esnatu ala hil lelopean. Hizkuntzaren aldeko borroka beste mugimendu batzuekin ere batzen dela aipatu dute gaurko agerraldian. Hala ere, Euskararen Errepublikaren independentzia euskal gizartearen askatasuna lortzeko bide bakartzat jotzen du plataformak. Hori dela eta Euskal Herrian Euskaraz organizazioak deialdea egin du abenduaren 6an euskaltzaletasuna eta hizkuntzaren burujabetza aldarrikatzeko Durangon. Arazo ekonomikoi aurre egiteko Irratiak gira kanpaina jarri du martxan Gure Irratiak Ipar Euskal Herriko euskarazko lehen emisorak. Krisi ekonomiko larrian dago Gure Irratia, Ipar Euskal Herriko euskarazko lehen irratia. Irratiak 40.000 euroko egiturazko defizita aitortu du bere aurrekontuan, eta horrek bere etorkizuna mehatxatzen duela adierazi dute. Egoera horren aurrean, Gure Irratiak dirua biltzeko kanpaina bat abiaraztea erabaki du. Erabaki dugu komunitate bat sortzea, Gure Irratiak gira komunitatea izena eman diogu, eta helburua da hori jendeak epe luzean edo iraunkor batean laguntza egitea, elo azoren bidez, egiten du hilabetean, 5, 10, 20 euro eman eta hori denbora aski luzean. Eta horrek lagunduko gaitu zilo hori pixkanaka itzen. Eta bestaldean presengana ere joango gira, laguntza ere eskatzera, ikusitasun bat ematen aldiegu irratiarekin, beraz, baiatu dezatela gure gana etortzea eta beste laguntza modu guziak ere hartuko ditugu. Arrazoien artean, azken 10 urteetan erakunden laguntzak izoztea, gastu orokorren igoera eta digitalizazioak eragindako kostuak nabarmentzen dira. Argitu dutenez, 2 mehatxuk kezkatzen diete. Frantziak irrati libretara bideratzen duen FSR laguntza funtsaren murrizketa posibleak eta euskal erakunde publikoek finantziazio egonkorra bermatzeko konpromisorik ez izateak. Irratitik gogorarazi dutenez, diruaz gain beste lankidetza modu batzuk ere onartzen dituzte. Hala nola, ekitaldietan laguntzea, administrazio lanak egitea edo kanpaina zabaltzea. Ahalegin kolektibonekin Gure Irratiak Lapurdiko euskarazko lehen ahotsak etorkizunean emititzen jarraitu ahal izango duela ziurtatu nahi du. Lezoko ondarea bildu eta gaztetxoenei transmititzeko helburuarekin mapa interaktibo bat osatu dute. Herriko txoko eta pertsonaiak, naturguneak, eraikinak eta askoz gehiago jasotzen ditu eta modu erraz eta interaktiboan erabil daiteke. Proiektuaren setasunen berri eman digute Eneritz Arrusti Lezoko zinegotziak eta Itziar Salaberria Guraso elkarteko kideak. Lezoko txoko pertsonaia eta eraikin nagusiak ezagutzeko mapa bat sortu dute, Errota Guraso elkarteak Pasaia Lezo Lizeoaren laguntzarekin eta udalaren babesarekin osatu du. Udalak Errotarekin batera, Guraso elkartearekin batera, ekainean aurkeztu genuen mapa hau. Mapa hau kokatzen da Lezoko herriaren txoko pertsonaia, naturgune eta hainbat eraikinak inkluso aurkezteko proiektu bezala edo ezagutarazteko proiektu bezala. Mapa hau koloreztatzeko da, alegia horrekin jolasteko, transmititzeko, azkenean Lezoko memoria transmititzea ere bada. Proiektu hau esan bezala Errota Guraso elkarteak sustatutako proiektu bat da, Pasaia Lezo Lizeoaren laguntzarekin gauzatutakoa, baina udalak beti mantendu du edo eutsi dio horri, herritarrek edo herri proiektuak babestea, diruz laguntzea edo bestela laguntzea, dituen baliabideekin laguntzea, eta batez ere Lezori ekarpena egiten badio, Lezoko herritarrak aberazten baditu, are gehiago. Izan ere, Lezoko herrian nahi dugu izatea herri hezitzaile bat, euskalduna, parte hartzailea,
Horregatik, elkarteek egiten dituzten proposamen eta proiektuak babestuko ditugu beti, eta honekin batera gonbidatzen ditut gainerako proiektuak ere aurkeztera eta lantzera. Pixkat mapa kokatzeko nondikan sortu den, errotak egin genuen alako hausnarketa txiki bat, errotan, eta pixka bat, ikusi genuen nahi genula egon herriko kultur bizitzan parte aktibo bezala. Bestetikan ikusten genuen genitula behar batzuk eta behar horiek lortzeko, dirua lortzeko edo, pentsatu genuen mapa bat egin genezakela. Pirritx eta Porrotxek bere garaian Euskal Herriko mapa bat atera zuten eta mapa ua eredu hartuta, Lezon ere antzeko zehozer egin genezakela. Gero egia da, mapa handitzen joan zela, eta ikusi genuenak kaso, zela material bat herri guztiari zabaltzeko modukoa. Eta orduan, udalari erakutsi genion. Mapan prozesua, behin ideia edukita mapa bat egingo genula, erabaki genuen ze elementu, ze eraikin, ze pertsonaia sartuko genitun. Gero, pertsonaia eta eraikin eta elementu bakoitzari zenbaki bat jarri genion, eta maparen atzekaldean zenbaki horrekin bakoitzari zegokion azalpen bat. Mapa handitzen joan da, elementuak gero eta gehiago. Orduan, pentsatzen dugu artefaktu interesgarri bat sortu dela, mapan agertzen den puntu bat da Iparragirre erreka. Izen gehiago ere baditu, baina guk mapan Iparragirre erreka bezala aipatzen dugu. Hemen azpitikan pasatzen da, eta maparen azalpenetan dagoen ezaugarrietako bat da, naiz eta gaur egun eraikin batzuk eta ez dauden, erreferentzia egiten zaiela. Eta adibidez, Iparragirre errekaren azalpenetan agertzen da, hemen bazela garbitoki bat gaur egun ez dagona. Badaude baita ere, memoria historikoari lotutako lekuak, izan daitekela Sotxoko lo lekuak adibidez, edo barrakoiak, Iparragirreko barrakoiak, badaude pertsonaia esanguratsuak ere bai, Miren Gezala, edo Koldobike Gezala, edo Patri Urkizubea ere, badaude elizak, naturringuruak, errekak, denetik pixka bat. Eskerrak eman noski parte hartu duten guztiei, izan ere proiektu hau hezkuntza foroan aurkeztu zen, eta hezkuntza foroan ere zabalkundea ematea proposatu zen, eta horrekin bat egin zuten, eta errotari, Pasea Lezolizoari, eta bai hezkuntza foroan parte hartzen dutenei, eta bestelako bidelagun guztiei eskerrak ematea udalaren partetik, hau gauzatzen laguntzagatik, eta hau besteagatik. Esan behar dugu, guk ez degula ikerketa lanik egin. Hemen dagoen informazio guztia, lehenago beste jende bat, artxibotan, etxez etxe, informazioa biltzen eta testigantzak biltzen ibilizelako badagola. Orduan, esker bat haiei eta aitortza bat haien lanai. ELA sindikatuak agerraldia egin du ostiral honetan Gasteizen Palestinaren aldeko babesa erakusteko. Mitxel Lakuntza idazkari nagusiak datorren urriaren 15erako deituriko lanuzte orokorra gogorarazi du, 4 orduko lanuzte ezberdinak osatuko dutena. ELAk Israeli boikota egiteko deialdia egin du. ELAko milaka militante batu dira sindikatuak zuzendutako hainbat mobilizaziotan Hego Euskal Herrian. Elkarretaratze horietan urriaren 15eko greba deialdia egin dute. Horretaz gain, Mikel Lakuntza ELAko idazkari nagusia Gasteizko bileran izan da. Bertan, Israeli salerosketak eten egitera bultzatu du, boikotak genozidioa geldiarazteko boterea baitu. Ez hori bakarrik, enpresek eta gobernuek sarraskeriarekin amaitzeko betebeharra dutela babestu du. Urriaren 15eko grebari dagokionez, Lakuntzak 4 orduko deialdia izango dela azaldu du. Gau, goiz eta arratsaldeko txandetan, mobilizazioak espero den eragina izan dezan. Euskal langileak ez dira bakarrak lanuzte honetan parte hartuko dutenak, Galizi eta Kataluniakoak ere deituta daude. Aspaldikoa da ELAk Galiziko Konfederazion Intersindikal Galegak eta Kataluniako Intersindikalek duten harremana, aman komuneko hausnarketa eta egitasmoa partekatzen baitute. Gazan gertatzen ari den genozidioarekiko Gasteiz Kolorazainen ordezkariak eta Enbisar enpresa elkartu egin dira ostegun honetan eta aurrerapauso garrantzitsuak eman dituzte. Hurrengo bilera urriaren 6an egingo dute, grebarekin amaituko duen akordioa sinatzeko helburuarekin.
Ostegun honetan Gasteizko lorezainen ordezkariak eta Enbiser enpresa bildu dira prekon, jakinarazi dutenez, aurrera pausu garrantzitsuak eman dituzte bertan. Are gehiago, datorren astelenerako urriaren 6irako deitu dute hurrengo batzarra, eta azpimarratu dute akordioa ixteko aukera badagoela. Hala ere, sindikatuek langileekin batzarrak egin behar dituztela azaldu dute, aurkeztu diren aukerak eztabaidatzeko. Enpresak bere aldetik kontsultak egingo dituela adierazi du. Bileran soldaten igoerari dagokionez bi aldeek jarrerak hurbildu dituztela azaldu dute sindikatuek, eta osteguneko bileran Enbiser enpresaren jarreran aldaketak somatu dituztela. Gasteizko udalak azpikontratatutako Enbiser enpresako langileek martxoaren 26an ekin zioten grebari, lan baldintzak hobetzeko eta hitzarmen propioa lortzeko helburuarekin. Hiriburuko berdegunetan nabaria izan da langileen greba, hain zuzen, udalak gutxieneko zerbitzuak ezarri zizkien, naiz eta langileak hoien aurka agertu ziren. Azalduz, ezarritako zerbitzu minimo hoiek gehiegizkoak zirela, eta azpimarratuz euren jarduera ez dela funtsezkoa. Aste honetan berriz, lorezainek iragarri dute akordiorik lortu ezean gose greba abiatuko dutela. Nafarroako lanbide heziketako irakasleek 3 eguneko greba hasi dute ostiral honetan, Steilas, Lab, ELA eta Comisiones Obreras sindikatuek deituta, foru gobernuari baliabide gehiago eta lan baldintza hobeak eskatzeko. Nafarroako lanbide heziketako irakasleek 3 eguneko greba hasi dute ostiral honetan. Steilas, Lab, ELA eta Comisiones Obreras sindikatuek deituta, foru gobernuari baliabide gehiago eta lan baldintza hobeak eskatzeko. Irakasleek salatu dutenez, lan gainkarga areagotu eginda eskola-orduak, zeregin osagarriak, denbora nahikorik gabeko proiektuak eta behar bezala aintzatetsi ez diren orientazio eta zuzendaritza funtzioak kombinatuta. Gainera, 2023ko estatuko araudiaren aplikazio eskasa kritikatu dute. Haien arabera, ez baita irizpide argiekin ezarri, ez da lanbide familiekin elkarrizketan ere. Sindikatuek adierazi dute halaber, enpresetan praktikak egiteko orduak eta proiektu moduluak murrizteak zailtasunak sortu dituela ikaslei arreta emateko. Horregatik, lanbide heziketarako berariazko araudi bat sortzea eskatzen dute. Lanbide heziketa duala behar bezala garatzea albidetuko duena, hezkuntza eredu horren berezitasunak aitortuz. Bestalde, Letizia Reginak Irunberriko LH-ko ikastetxera egindako bisitarekin batera egin dute greba eguna. Sindikatuen ustez, bisita hau propaganda ekintza bat da, sistemaren irudia hobetzeko eta lanbide heziketa dualaren gabeziak estaltzeko. Sindikatuek ohartarazi dutenez, euren eskaerei jaramonik egin ezean, mobilizazioak luzatu edo greba gehiago deitu ditzakete. Oraingoz, Nafarroko Gobernuko Hezkuntza Departamentuak ez du erantzun ofizialik eman grebari buruz. Ez da planteatutako eskakizunei buruz ere, baina datozen egunetan iritzia ematea espero da. Koldo Almandozek zeruaoak 4 ataleko euskal telesaila aurkeztu du Donostiako zinemaldiko sail ofizialean. Telesailaz eta oroar euskal zinemaz hitz egiteko tarte izan dugu Almandozekin. Ikusi jarraian. Koldo Almandoz zuzendariak zeruaoak 4 ataleko euskal telesaila aurkeztu du Donostiako zinemaldian, sail ofizialeko emanaldi berezietan, Ondarraoak telesaileko pertsonaiak berreskuratu ditu thriller berria sortzeko, Almandozekin Itoitz udako sesioak dokumentalaren zuzendariak dira Larraitz Zuazo, Zuriñe Goikotxea eta Ainhoa Andraka. Pasaberri den Donostiako zinemaldiaren 73. edizioan izan dira eta bertan dokumentalaren sortze prozesua azaldu dute. Larraitz Zuazo, Ainhoa Andraka eta Zuri Goikoetxea zuzendariek Itoitz udako sesioak dokumentala egin zuten duela hilabete batzuk eta Donostiako zinemaldiaren 73. edizioaren partere badira. Ordura arte agertu gabeko, ikusi gabeko zintak topatu zituen Juan Carlos Pérez Itoitz taldeko liderrak, iraganera jo eta Mutrikuko rock taldearen inguruan hausnartu dute. Nik askotan esaten duana da Itoitz nire txikitako soinu banda izan zala. Eta bueno, behin join dela ja urte bete daramago esaten 7 urte, ezek igual ja izango dira 8 urte. Aukera eukin nuen Juan Carlos ezagutzeko lagun baten bitartez,
Eta, bueno, niretzako Itoizen oso fana izan da, Itoizen inguruko zerbait egitea, izan zer, piztu zitzaidana, ilusio bat piztu zitzaidana, hasieratik orduan, Juan Carlosekin egon nintzen, ezagutu nuen bera, jakinda, bera nahiko ieskorra zela horrelako proiektuetarako, baina alan dabe ezagutu ginenan, zehozek esaten zidan, bazego legual aukera bat, zehozertarako. Orduan, horre joan nintzen Zurita Ainoaren gana, bide lagunak nahi nituelako proiektu honetarako. Larraitz etortzen da ilusionekin, eta handikap asko geneukan, nola kontatuko dugu historia bat, irudirik gabe, eta garai bateko ia inorrek ez duen ezagutzen historia bat, Mutriku 70. hamarkada horretan, eta pentsatu genuen dispositibo bat izango zela hasierako energia hori sekuentzia fikzionatu batzuekin kubritzea, eta hor hasten da 7 urtetako lan hor. Pelikularen pelikula. Hasieratik nik uste oso argi geneukala, baina ez genekien ondo nola gauzatu Juan Carlosen txiki edo gaztetako momentu batzuk eta gutetzen genion pizkunde musikalak, oso garrantzi handia zeukatela, gero gaur egungo Juan Carlos ulertzeko pelikulan, hor dago Eleizarekin erlazioa, edo badago solfeo, edo badaude lehenengo audizio musikal horiek, eta hor ja bai ez geneukala ezebez. Orduan, momentu baten animazioa ere ibili zen hor bueltaka, eta pentsatu genuen jolas polita izan zitekela, zer gainera jolas bezala planteatu genion Juan Carloseri fikzionatzea, ez errekreatzea, zegu gustatzen errekreatzea esaten, azken baten da bere oroitzapenen gure interpretazioa, Orduan, jolas bezala planteatu genion Juan Carloseri, ia zer iruditzen zitzaion atrebimendua, azken baten, apur bate, bada, baina sartu zen bere ere bai, eta izugarrizko sorte auki genuen, Mutrikuko gazte talde bat topatu genuela, kastina egiten hasi ginean, beraiek ere rock banda bat zeukatena, beraiek ere musikarekiko kriston ilusioa transmititzen zuten, eta Itoizekiko izugarrizko respetua orduan, izan zen apurbe gure atrebimendua, gehi Zoerutik erori zen hobego taldea, eta hor sortu zen apurba, sekuentzia horiek, nik uste transmititzen dutela apur bat, Itoizen inguruan ere beti existitu den magia hori, Izena dator, uste eta Ainoak aipatu den bezala, batean zinta bat agertzen da, baina iraganetik datorren zinta bat da, eta zinta horretan daude Foiziz eta Juan Carlos 15 urtekin bi gitarrekin jotzen bere etxean, Agertzen da, 50 urte eta gero, galduta dagon zinta hori agertzen da batean, eta hor daude beraie biek abesten, eta badaude bersio batzuk, baina baita ere badaude proto-abesti batzuk, gero taldearen hit batzuk izan direnak, Zinta hori deitzen zen udako sesioak, eta pentsatzen genuen, kriston ideia ona zala, pelikulari ere horrela deitzea, Pelikula dela apur bat, Itoizen azkenengo kapitulo bezala, itxi behar ziren, edo askatu behar ziren korapio batzuk askatzen dituen pelikula dela. Euskal selekzioak eta Palestinakoak elkarren arteko futbol partida jokatuko dute datorren azaroren 15ean San Mamesen. Bi federazioen arteko elkarrizketen ostean, nazioarteko partida solidarioa egikaritzea lortu dute. Aurkezpen ofiziala larunbat honetan egingo dute Gernikako Bake Museoan. Euskal selekzioak eta Palestinakoak futbol partida jokatuko dute azaroaren 15ean San Mamesen. Hala jakinarazi du Euskadiko Futbol Federazioak ohar batez. Azaldu dutenez, partida solidarioa izango da. Futbolak elkartasunerako bozgorailu gisa balio dezakelako. Halaber azpimarratu dute partidaren helburu nagusia bakea defendatzea eta eskatzea dela.
Bi federakundeak denbora zeramaten norgehiagokaren inguruan hitz egiten eta azkenean lortu dute. Palestinako selekzioak azaroaren 15ko partida Israelek Gazan eta Zisjordanian egiten ari den erasoaldia salatzeko aukera gisa ikusten du. Federazioak ezagutzera eman duenez, gatazka hasi zenetik Israelek 355 futbol jokalari hil ditu. Inoiz ikusi ez den hondamendi bat dela berretsi dute, eta horren bestez partida horrek esan nahi politiko eta salaketa bat ere baduela, kirol ekitaldi bat izateaz gain. Larunbat honetan egingo dute bi federakunden arteko hitzarmenaren sinadura eta partidaren aurkezpen ofiziala Gernikako Bakearen Museoan. Bertan izango dira Palestinako selekzioaren presidentea, presidente ordea, Yasser Hamed Palestinako jokalari euskalduna eta Iker Goñi, Euskadiko Futbol Federakundeko presidentea. Gaurkoan, bulego taldearen 7 kale abestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu 11aren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Astelehenean izango gara berriro bueltan, mila esker zuen arretagatik eta asteburu ona pasa. Ahaztutzat nituen gauerdiko mezuak 7 kaletan galduta pasatu genituen iluntzeak orain euritan bustitzen duten nire jertxea zure zain egoten nintzen eskina berean espero dut azkenean aurkituko zenuela bilatzen zenuela Berbada zu ere horreituko zara egun aietaz Ibarru parean emandako lehen musuaz Elkarrekin sortu genituen oroitzapenak Betirako izango dira Esku batez ukitzen zenidan hilea Obabakoen gora berak irakurriz esan zenidanean Egun